Kaixo, ongi etorri, Etxebarriko Berbalapiko proiektura. Basatoz! Berbalapikora noa. Javi dut izenak. Ni Jose Minaiz. Eukene naiz, Etxebarrikoa. Ni Etxebarritarra naiz. Betikoa. Dagoeneko herrian 12 bat urte daramatzagu. Zer da Berbalapiko? Berbalapiko berbalagun talde bat da, 2009 urtean jaio zena. Eta, bueno, aurten laugarren ikasturtea da, ez? Orain dela 4 urte hasi nintzen. Dagoeneko 3 urte dira. Hazitan aurtengo kursotik. Daramat denbora oso gutxi, eta ematen dute darama guamen, ez dakit, 10 urte edo. Zergatik? Ni apuntan nintzen hemen Berbalapikoan, etxeko praktikan neure euskerie. Nik bizkaitzarra naz eta nire euskerie gitxi entzuten dut. Hona etorrita eta kalean euskaraz gutxi entzuten zan, eta kezka horrekin jakin nuen Berbalapiko taldea zegoela, eta bueno. Helburua niretzat izan zen hori zenbat euskaldu, gero jakinda zenbat eta nortzuk garen euskaraz hitz egiteko. Momentu horretan egon nintzen ateratzen, eta behar nuen jendea ezagutzeaz aparte euskaraz praktikatzea, zoritzarrez herri honetan ez egon aukera handiagorik euskaraz ibintzatzeko. Gure dute apurtxu bat praktika batua be entzun eta zelan dan, ezta? Beste helburua hori da nirea, izango litzateke lortzea euskaldunak ume, gazte guztiak euskalduna izan da, ze 15 urtetik bera guztiak dakit euskaraz eta ondo, euskaraz hitz egitea bestela kalean, ez? Sartu nintzen Berbalapiko proiektuan, ez neukalako aukerarik beste pertsona batzuekin euskaraz hitz egiteko. Hortik aparte ez da aukera handia eman zidan Etxebarriko jendeaz ezagutzea. Gure asmoa delako herrian euskaraz entzun dadin eta jendeak jakitea herri honetan egon bagaudela euskaldunak, horretara puntatu ginen. Printzipioz egin zen, Etxebarritarrok euskaraz bizializateko, Gauzarik zailena. Egun, zaharrak edo gaztea zare. Oso gaztea gara, ikusten den moduan. Egateratzea. Igual nire iritziz. Umea izan da, prozesu zailagoa orain dauzkate euskaraz erabiltzea bizitza. Ez eskolan, irakarlea guztiak egiten dute. Beldurrak eta lotxak, beti holako konplejo izaten da, txartu arioten naiz, barre ingo diate. Nietzat aurrera joatea. Berbetako gatzena, neure lez berba ez da benak etxen, ordu nitzako gatzagoa da etxen euskera. Nik edo zuk txartu egiten badugu, barre ingo dizuzuk niri eta zuzendu eta ondo egin. Orduan iristez hori atxarrena. Gauza bat txartu esaten baduzu, txartu esan duzu, eta zer. Ia heldua izaten bazara, lehenko da, zaila edozein hizkuntza ikastea bezala zaila. Beldura handiena lotzak dira igual, ez? Niri gertatu zaite, igual euskaldun zahar batek esatea. Zuek euskaldun berriok egiten duzu entzukun. Dani harrituta, lotxatuta, zertin duzua, zeugokin. Nire ustez nago, heldu naiz maila batera eta jaz naiz mobitzen. Euskararen problema ez da bakarrik jakitzea, gero erabiltzea. Politena. Giroa. Jendeaz ezagutzeaz. Karo. Euskara ateratzen dela lanetik edo klasetik. Denboraren poderiaz eta bizitzan gauza gertatzen zaizkigu orduan adizkidetasuna eta ere sortzen da eta horrek ere pisu handi hartzen du. Euskaltegikoek igual ikastea dute helburua, ez? Eta hemen apur bat ere harremanak sortu. Ikasteaz gainera. Horak, nahi. Poza. Kaixo Mariluz, eta hasi ginen hitz egiten. Ez dut gogoratzen sei gai buruz. Ondo. Oso ondo.
talde bakoitzak egiten du ordu bat, mintza praktikorako ordu bat. Orduan ekartzen da taberna baten edo informatika zentroan adibidez badauzkate gelak, eta hor bertan egiten dute euren batxarrak, ez? Gertatzen dena hau askoz gaztea badirela, eta batzarra da gauza bat, eta batzarren osteko zerak, hor askoz hobeak eta pozgarriagoak, eta... Gauza pilo bat egiten ditugu, ikastaroak, tailerrak, antzerkira joan, zagardotegira, ekintza pilo bat. Egiten dugu poteotxo bat, eta gero bueltatxo batzuk hemendik, Etxebarritik, eta euskaraz hitz egiten, eta, praktikatzen da, oso ondo, pozik nago. Eta horretaz gainera, euskara zerbitzutik antolatzen ditugu hainbat jarduera, beti kulturaren barnean, ez? Eta euskararekin lotura dutenak edo ez, baina beti euskaraz izan behar dute, ez? Bestela ez dukete zentzurik izango, ez? Giro oso ona, zabala, irekia, arlo guztietan, ideologikoki eta pertsonalki ere, nik uste dut hori dela igual honena. Egia esan da oso pozik nago. Ez izan belarri motz eta euskara pintatu egin bero edo. Ez izan belarri motz eta euskara pintatu egin bero edo. Ez izan belarri motz eta euskara pintatu egin bero edo. Non eta nire herrian eta bertoko jendearekin euskaraz bazen garaia.